Pascal, Bidasoa ertzean gaude, zure etxe atarian, hementxe bertan dago zure etxea. Ibai hau, transitoan dauden gazte askorentzat, oztopo bihurtzen da. Bai, noski mugadarako, normala da. Eta ez dute izagutzen lekuak pasatzeko, eta arrisku hartzen dituzte hemen pasatzeko. Zonalde hontan zuek noiztik nabaritu duzuen mugimendua? Urte hasieratik gutxi gora bera. Gaztere Afrikar asko hemen ibilki Bidaso bazterrean, eta gauza garoa. Lehen zubitik ibilki zienak, eta Behobian eta Irunen ikusten zienak, eta nire bai gogoratzen nahi zen, 80 urte inguruan, eta hola. Eta gure burasoak 50 portuez asko eta etorri omen zan. Nik ez dut izautu hori. Orduan portugesak ziren, egun gazte Afrikarrak. Bai. Eta zuen etxetik ze ikusi duzu hemen? Gazteak Bidasoa zeharkatzeko lekua bilatzen. Han beheran soroa da, eta egun batez anaren itzela lau gazte frantsesez hitz egin zidaten, eta eskatzen duzuen nondik pasa, eta igandea gatsalde batez, eta Maria helduzen gora gainera egun hortan. Eta esan ninoten onat etortzeko, eta gero nik ere buelta egin dut, eta hemen pasa ziren. Egunez? Aba, egun bete-betean. Eta eren era alabak egan hau ikusi zituela bizi geharkatzen. Lagundu diezu? Ba, lagundu dieta, ni ure erditaino joan itzen, eta esan joten etortzeko nire gana, eta gero pasa ziren, eta errepide hartu zuten, eta joan ziren. Eta haiek badakite alde hontara pasatzen dienean, jada Frantzian direla, edo ez? Ba, bai, badakite. Gero galdetzen dute Baiona juteko nola jo magutan. Badakit bari lagunak gauzoan jaten eman dutenak, batzuei, zapatak bai, beste batzuei, eta... Gutxi gora bera zenbat ikusi dituzuzuk? Ez dakit, bai, asko. Asko? Sei hilabetez, bai, asko. Azken 6 hilabetetan? Asko zenbat? Ehunka, ez dakit. Ehunka? Bai. Ibaia zeharkatuta, bilatura iristen dira, eta gero zer da behin bilatun daudenean egin behar dutena? Joaten dira autopista bazterreat, eta hor Baionako bidea hojitzeko. Dena ezkutuka? Batzutan bai, bestetan ez, eta poliziako pasatzen dira kotxe paisanoekin, eta ez dute agapatzen dituze. Zu, hasi zinenean gazte hauek ikusten, zer pentsatu zenuen? Lehenengo aldia pena, galduak eta ez dira beren borondatez etortzen horiek gogoen, pena. Bazenekien zergatik etortzen ziren hemendik? Txoki bai ez, beren egiten aspalditik ikusten dugu telebistan mediterraneoa zeharkatzen eta nole biltzen diren, berdintxuak direla pentsatzen ginen, Beldurra dago? Egiskua esango gaituztela ordainduta egiten dugula hori, diruangatik. Eta ezin dugu. Izan duzue, auzokideren baten berri, komisarian orduak egin dituena, autoan Baionaraino eramateagatik? Garai hontan ez, baina lehen gertatu izan du da. Hemendik mugako polizia ibiltzen da? Asko. Uste furgoneta bat ikusi gula pasatzen, ez dakit? Bai. Egunean amagaldiz pasatzen dira, gorat. Eta haien helburua zein da? Migratzaileak bilatzea? Bilatzea eta bestalde berriz galtzea. Zer lehen ez zuten egiten? Ja, ez. Hemen mugak irekiz gehoztik, 83 gehoztik, etzen gehiago polizik ibiltzen. Odo oso gutxi, eta baina egunean amagaldiz. Izan duzu inoiz zalantzarik gazte hauei laguntzerako orduan? Ez. Ez diet lagunduko, ez dakit, arazo batean sartuko naizelako. Hemen Bidasoan eta etxean jaten emateko, zapata pare bat emateko, ez. Baina gero kotxean ere emateko bai. Bidasoa ibaian hiltzenaren berri izan zenunean? Bai. Ze pentsatu zenuen? Pena, zenta laguntzarik etzuen izango, bakarrik pasa izango zen, izagutzen itzuen leku batean. Zan badaket badara loia asko eta marea ondia eta ertzen da tokiaktan, eta iguala iderik aiztakin, baina lehen ere izan dira pila bat, itoak hemen. Ni gogoratzen ez ikusi izanik, bizpairu beden, eta baina aitak eta kondatzen nuez, pila bat. Beste garai batetako historiak. Eta haiek ere saiatzen ziren, muga... Zeharkatzen. Pascal, askotan ateatzen da albistegietan Mediterraneoa. Bidasoari buruz hitz egiten da nahikoa? Hemen gertatzen denari buruz? Ez, adibidez lehen aldian ito delaik bat, baina bestela ez. Eta hau kontatzen duzuenean? Bidaso aldean bizi ez direnei kontatzen diezuenean, etxea atarian ikusten ditugu ibaia ertzean... Agitzen dira batzuk, baina beste da, hori esaten dute agituta, baina... Jendeak ez du imaginatzen. Ez, bat ere. Noiz arte uste duzu jarraituko duela egoera honek?
politikoen nahi duten arte.